Txikitasunean handi kontzeptua edo, idea sortu zauen dela urte batzuk, pixkat arruan herrigirua sustatzeko eta Karmenetatik aparte ere zehose oteko neguan zehar. Eta orduan 2017an uste tintzala lehenengoa, urria bukaerano izan da beti. Eta pixka festa batzordeko jendia izan geha hori antolatzen ongeanak, eta txikitasunean handi elkartia sortu zen. Eta hoxe, urte bakoitzean zoze diferentia, normalean musa beti hon izan da, mendibueltan bat, erromeia edo kontzertun bat, ez kontzertuak baina arte ez? Musika, bentsat, eta hoxe, pixkat herriei bizitasuna emateko helburuakin sortutako gauza da. Beste urtetan normalian egun bateko egitaragoa antolau izan dut, eta urten okurri zitzaigu pixkat egitaragoa zabaldu eta ostiraletik hasi eta igandea bitartean antolatzea hainbat ekitaldi o ekintza. Eta hori, ostiralean gabeko 10etan bertso trama izango deu, larunbatean berriz goizian arrua bira ingo deu, geho arratsaldean txapelketa bostertan uste dela, bostertan, eta gabian erromeia, iratzar erromeia ongoa. Eta beste berrikuntzetako bat izangoa, igandean, zerritar da artizegoan azoka izango ala, plaza honetan, beste plazan da frontoian jarriko itxek postuak, eta gutxora bera, 30 bat postu datoz, da danetik anongoa, talotatik hasi, egurrezko tresnako teiana, barazkiak, bitxillak, iruilarra eta hola, bakaldegoa eta danetik erropa eta dana. Eta hoxe. Gu ilusio handiakin gaude, azkenean 2020an COVID-agatik ez denun antolau, eta ja negua hasten nahi da nontan, bondikan dantza pixkatiteko aukera badaola, eta animau, arruarrak eta ez arruarrak, ondo pasako duta.